Inoiz ikusi den maitasun keinurik handiena Jainkoak berak giza itxura hartu eta gizakien ahulesiak eta beharrak jasan izana da. Bekatari galduen maitasunagatik soilik. Lord, forgive them, for they do not know what they are doing. Dena ordainduta dago jada, preziorik altuenean. Ez saiatu Jesukristoren lan perfektuari justizia gehitzen. Aitortu behar dugu egunero santuen santua iraintzen dugun bekatari zitala garela. Eta betiko kondenaziorantz goazela. Baina Jainkoak mundua dizkidetzen ari dela bildotz garbiaren odol preziatuaren bidez. Bekatu guztietatik garbitzen gaituena eta berarekin betiko bizilekuetarako sarbide librea ematen diguna. Grazias soilik. Ez ukatu Jesusek gaur eskaintzen dizun jainkozko oparia. Betiko bizitza. Jaso ezazu fede zintzoaren bidez. Jesus jauna dela ahoz aitortzen baduzu. Eta Jainkoak hildakoen artetik piztu duela zure bihotzean sinesten baduzu, salbatuko zara. Señor, perdóname por favor. Soy pecador.